herrian paseatzia, ia, xoragarria da. Festa honetan, batez ere, garabatak buruak. Herrian paseatzia, ia, xoragarria. Arratsaldeon, Arratsaldeon. arratsaldeon aieraldea. Gaur hemen Azelera podcastean gaude eta gure magazin honetan asteburuan Laudion gertatukoari buruz hitz egingo dugu. Que no, broma dela. Gaurko saio honetan, Baster itxiko podcastean, bueno, uste dugu podcasta hau ikusten dutenak, bueno, berdinak izango direla, osea, que no llegamos a más, gure topea esan dira 800 ikustaldi, eta ja... Hostia, ikusita dituzu, zenbat Bai, ikusten egun ikusten ditut goizero, sartzen naiz, eta gaur, gehiena dira nireak. Eta, bueno, ikusi genuenez, kantzelableak ez garela behintzat, bueno, oraingoz, no? Nork eman Bueno, bat? Nork eman bat? Kamarari, me cago. Bueno, gu aurkezteko, pezerakoak ere aurkezteko, hemen gaudela oraindik. Bai, Ilea kaixo. moztuta. Kaixo. Uste dut irurok moztu dugu ilea. Bai, lehenengo podcastetik. Que va, ni Bai, neukan zu. moztuta, ja. bai, Ah, bale, barkatu. no, Bai, bai. pilotoan ez. Bai, Piloto ez nik kendu dut nire melena, ka, pasanear, supongo. Sanean. Ahí, bai, esquilada de ardia, de bagabiz, eta bueno, gaurko saio honetan, pues animatu gara, eta gonbidatu batzuk ekarri ditugu, eta, bueno, hemen daukagu gurekin, Uste dut, izin dela azkenengo bi astetako Laudioko izar txikiak, behintzat. Lehenengo kapitulan aurkeztu genituen pizka, eta behintzat komentatu genituen, eta gure eratorri dira, eta gure lehenengo elkarrezketatuak izango dira, Pakita Penas. Baitxo? Kaixo. Eta etorri zaizkigu gainera. Deluz. Bueno, ze. bai, bueno, mila esker etortzeagatik, eta, bueno, hasiko gara igual míticas galderas pobres, apuntatu ditut batzuk, besteak daude nire buruan, así que barkaidazue, baina soy un puto desastre. Eta, bueno, hasi nahiko nuke galdetzen nola sortu zen Pakita Penas. A ver, sea, Bueno, lehenengoz, aurkeztuko dizuet, que no os he presentado. O sea, nortu zareten. Bueno, aurkeztu zuen buruak, nortu zareten. No sé. Bueno, ni Ander Regera naiz. Maider Ruiz. Amaiako Sano. Eta Tasi Aranzabal. Egon gara, pues igual 3 urte edo, esaten modo koña, en plan, egiten dugu erromeria bat, baina, o sea, tenemos cero talento erromeria bat egiteko. Orduan, pues, ikusi genuen, en plan, jendeak egiten, o sea, Arrigon eta sortu dutela, pues, kuadrilla batek DJ moduko bat, no sé, Bai, DJ bai. bat. Eta esan genuen, les copiamos, o sea, no les copiamos, baina, en plan, buena idea. Bai. Eta, Eta denok dakizue hasio ugarteko jai batzordan dagoela. Eta azken urtean, egon zen goma arazo bat, ez ekitela DJ-a gongo baztenik edo, eta esan segmentazio. Bueno, agian, zuek egon bar zarete, larun batean DJ-ak izaten. Eta azkenean ezen gertatu, baina, bueno, ideia egon zen hor, eta azkenean basan genuen. Osegatik ez. eta, en plan, sortu genuen, en plan, modo koña, idatzi genuen Jimmy, en plan, con cero esperanzas de, es que, nire, Bai. o sea, Bagenukan idea, baina ez non egin, ¿sabes? eta idatzi genuen esanez, pues, que modu klandestinan egon garela ja Laudion pare bat aldiz, eta, Baina hori nola egin zenuten, o sea, ¿por qué? ¿Apelo? bai. @gmail.com eta Vaya máquina. Bai, hori. Ugartekora itzuli Zanderrek esan duen bezala, azkenan egon zen DJ Baffle, ezta? Bai, ni egon nintzen, bai. Ander Kormenekin, eta pedazo pintxada egin genuen, me cago en 10. Bai, eta hori, horrela sortu zen. Izan zen, como, ideia bat, inork ez zuen pentsatua egingo zenik, eta azkenean, pues, egin genuen Instagrameko kontua, Ja, oso ona, Ona, eta listo, hasi ginen gauzak igotzen, eta hori.
tontoaren egiten orain ditugu como ez dakitzen bat data. Ja, Bai. Hostia, gero, Zaz- hori... Primizia, Zazpi edo ditugu, ja. Beto, beto, beto. Gero bota. Vale. Eta, bueno, igual, zelan debuta Jimmy Jassen con todos los bizardonas. Buah, pues, hasieran izan zen pizka bat bortitza, zeren azkenean egon zenez, kontzertu bat lehenago hori bizardunena. Pitatu ziguten. Hasieran, izan ziren como lehenengo 15 minutuak, eta momentu horretan pizkat txarto, baina gero superondo. Bai, egia da, Amaiak esan duen bezala, bizardunen publikoa dela oso zorrotza. Eta hasiera zail samarra egin zitzaigun, baina, bueno, denbora pasata tal, Malakias agertu zen ere, eta bota genuen Kriston Farra guztion artean. Nor agertu zen? Malakias. Claro, zu ezinen egon, ez da. atera zen Malakias eta jarri genion Malakiasen diskografia osoa. Bai, egia da. A ber, justo hemen, sala honetan bildu gara, DJ bezala egon garen batzuk. Segia esan gara, mierda bat, ez daukago beste abilizarik tontorren egitea baino, eta eszenatoki batzuk ikutu ditugu. Baina egia da, Malakiasen diska guztia jartzarena hori dela gure habilitatea, ze beste puntu guztia egiten du berdina. Bilatu bat, ja, no seke. Egia da, berdina egin genuela hasieran bizardunarekin pare bat abestirekin, Hombre, es que hay que ganarse al público. Ja, hori da. Jendeak ez zuen nahikoa izan, bizardunen kontzertu oso bat ikustarekin gehiago nahi zuela. Hori. Osea, Tu ginen. Eta ikusi genuen panorama, hasi ginen jartzen, pues, colgando en tus manos, eta jendea pitatzen normala, eta gero, bueno, ja jarri genion un poco bizardunak, eta ja, esatu ziren, ja, edan zuten pizka bat gehiago, eta bueno, eta lasaitu esenak, pues, Hori da, ziren. joan ziren. Eta nik galdera bat daukat. Nor zen arrainez jantzita zijoana? El jambo. Osea, guk oraindik ez dakigu. Ez dakigu, osea. Baina zuen mozorroa zen, edo... Ze? Ezen zuen mozorroa? Ez Ah, hostia, nik uste nuen zuena zela. Ez, agertu zen, eskatu zigun igotzea, en plan, estenatorkira, igo zen, eta gero egon zen zen. hortik. Porque las quería gastar. Madre mía. Daukagu jaun horren argazki bat, bueno, igual bidaltzen dizuela argazkia, eta Bai, bo, dago horre txanda estenatoki gainean, showman bat. Liorena, igual, komentatuko dugu, nola Bai, sortu zen. nola izan zen zuen debuta Lioan, eta hori dut, Ba. barikoan egun potentea. Osea, Ibonek idatzi zigun proposamen bat zeukala guretzat, eta hori geratu ginen berarekin, eta komentatu zigun apur bat zein zen bere ideia, en plan, bideo bat grabatzeko eta hori, pues, en plan, con cero expectativas, eta ez, porque ez genekin, en plan, nola joango zen laudion, eta hori, pues, Bai, eta hasieran zen, en plan, tardeoa. Ez ginen gauean egongo, baina azkenean, pues, egon ziren como hainbat ekitaldi arratzalean, Bai. eta aldatu genuen, eta jarri ginen gauean, baina... Bai, hobeto bestela más Bai. largo, ¿eh? Seguro. Bai, bai, bai. Bueno, igual un poquito copiadita. Epa! Txerdeo bari. Komentatu da! Broma. Komentatu da! Komentatu da pizkat, broma. Bideoa oso ondo egon zen, ¿eh? O sea, oso ondo egin zenuten. Zuk Tasio badakit que no te gustó mucho. No, bueno, bideoa, ez dakit nola esan, bai, aportaziorik onena esen nire izan zeren, handerrena zegoela patxaran botila baten gainean. Bai. Bueno, telebista horretan agertu zen Ladio Institutoko Lip da Pa. Pa. Terrible. Gu, jarotzen genituen jendeak eskatzen zigun ekarpenak, eta gu, eskatzen genituen, eta gu ez dugu, ezer, Osea, geunden gu estenatoki gainean eta jendea esaten, ez dugu telebista ikusten mesedez apartatu. Y yo, bueno, vale, zuentzatena, venga. Bai, eskatzen pizka bat, en plan, Baina eskerrik asko, Osea, jarri zutela gure podcasta baita. Bai. Esan behar Bueno, da, jarri- eskertu behar da. Bueno, a ver, jarri zuen Ibonek igual, Bai. telebistarekin hor bastante horrela jarrita, tiki, Kremlin, baina... Kremlin. zegoen eskutatuta, baina egon zegoen hor, ordenagailuaren atzean. Bai. Jarri zituen berak, de hecho, ia guztiak. No, ni jarri dituen pare batzuk, O sea, egon... Bai, sartuta ere. seguro. Ayudando. Baina pintzada zona, Eta, hori,
dosier hori egiten ideia, la verdad que un puntazo. Ideia hori da super espontáneo, segu. Daukaguna da hori. Horri batzuk non ditugun abesti guztiak, eta karo, genuen mai gainean. Ja, hurbiltzen zen, ikusten zuen, eta egin duzuen, venga. Eta esaten zuen, eta hori, esaten zuen. A mí, la 76. Eta gu, hor bilatzen, zein zen la 76, jartzeko. Eta bueno, azkenean hori, dut ideia, mantendu dezakegula rengo Bai. batzuetarako, ze, bueno, ondo egon daiteke jendeak ere aukeratzea. Mea, pasatu gabe. Hori. Urrengorako Kahoot bat. Domingo musikatu bat. Ez, ba, bueno, uste dut jendeak eta behintzat egon ezen jende hori jakiteko zer izan zen ostiralekoa, ba, haukagula sorpresa bat prestatuta, reportero ditxaratxero falta izan genuen, eta orduan jarri behar izan nintzen, eta irudiak ez dira oso onak, baina, bueno, Hay más imágenes, hay más imágenes, hay más imágenes. Kaixo. Zeran, Jon? Hau zer da, podcasterako. Gero que kalean. Kalean, gero que. Match bai edo ez. Hombre, baiet. Toma. Zer da, ba? Zer dizu trampena antzelan. Kaixo Basterizia! Kaixo Basterizia! Kaixo! Kaixo, Basterizia! Kaixo! Norabidea, kansa. A ver, está. O sea, ondo dago, en plan, falta da lo de Paquita apenas, dadme un piti. O sea, hori que Ez dago probarik. Bideo hori galdu da. Baina, a ver, no da tanta lotxa, o sea, ni egon nintzen txerriz mozorrotuta egun osoa, o sea, hori web izan zela, en plan, da bastante más lotxa, o sea, suena izan zen más light en ese caso. Hobe, en plan, mugitu alzaretez, ezin nintzen mugitu, baina... Eta, galdera, joan zineten lioko langileen komunera? Bai. Backstage. Bastante bip, bueno, fue un mes en joan. Ni nintzen iritzi ez. Hori da, laberinto bat. Te pierdes. Kuña eskerrez, kuña no seke, eta ni, ja, teratzen gortik. Ni eskatu behar izan nuen laguntza, horra heltzeko. Osea, Eta nik uste dut, jarriko bali mazen dute highlight bat ostiralekoari, zein izango zen highlighta? bueno. Vodka ura ez, desde luego. Exacto, peores ideas. Ez, baina, igual, bueno, eski izan zen pizka bat lotxagarria, baina jarri genuenean Saharara goaz, eta jarri genuen... Zea besti? Hau. Laudio ikastola, batzi bi. Esmada taldea. Temazo. Da Laudion ateratako abestirik onena. No nos engañemos. Bidaiatuko dugu. Beste talde bat alaguntza ematea. Haude nahiko harro bideo horretan, egia, oza, tampoco... Oza, momentu horretan, ez genuen... Ez que audioa zegoen pizka bat. Hemen hasi zen Paquita apenas. Itxa guztietan jartzea, batetan. Vamos. Bai, gardean jarriko zuen. Aparte, behintzat, videoclip hau dagoela, hau baina asko zezometo. Dela, urren urtekoena. Gainera ez dute izutela ia batekin, dena txapuzeroa... Zen kopia bat, baina zen Sahararago bat zera. Bueno, zuek ere zarete gure kopia bat, eta ez dugu ezer esan. Ja, vale. Bai, es que jartu zarete Lio Berson. Lio Berso barruan, Zer da Lio Berso? Welcome, Lio Production. Bai, Lio Production. Egin behar dut honek cinematográfico cultural o algo así, porque... Y Von Warner Bros, o sea... Es que ya bi sketch, gero Made in Laudio ingo du...
Urrengoa zer da? Hori izan daiteke? Bueno, ez dakit. Igual... Ez dut aiaraldeako kortinilla. Pitito. Baina, bueno, eta lehen aipatu dituzue zazpi data dituzuela lotuak. Zazpi. Osea, egin ditugunekin ja, zazpi. Osea, ez ditugu zazpi berri baizik, eta ja egin ditugu bi, osea, beste bost. Pentsatzen nuen, eta hurrengo bostak non dira? Bueno, eske igual batzuk ez daude guztiz Ba, itzita Gardearena. gardean, Ikastola. ikastolako jaian, zei gehiago. Dut itzita, horraino, no? No, a ver. Zein. Bueno, ¡Hala! Bota da! Hori os contrató en el día, ¿no? O sea, hori gertatu zen egunean bertan. Zegoen tokeros, no, los contratos. Bai, txupinazon, esan digute hartuko gaituztela. Cagada por mi parte. Hostia. Bueno, gero hasieran Anderrek esan duen bezala, aurten ugarten abuztuak 2 larunbata hor egongo gara. Hostia, oso ona. Ona. Oye, baskerrik asko hainbeste premisa botatzagatik, eh? Ja, Ez gana podcast guapoa, ya esan. bai, baten igual jarri behar dugu pitidoa. Bueno, nirean la cagada jarri pitidoa. Ez, lasai. Haga esta asamblada bastante txarto. Eta... Bueno, orain nago galderarin gabe. Es que buruan zenituen guztiak, pues orain burua, ja. Nik uste dut momentua dela, behin galdetuta berzeran egon diren honetan, behintzat ja gurekiko abese elkarrizketatu garriko zenuketen podcastera. Bakoitza bat esatea. Gonbidatuak. A ver. A ver, Estazio. Bueno, ni hasiko naiz, nik etxetik pentsatuta ekarri dut. Ze eman dezake Kriston podcasta, eta da Oier Isusi. Hostia. Jotak Ermeriaren bateria. ¿Esan daiteke? Bueno. Ez da primizia bat, hau, no? Bai, ez esan. Bueno, esan daitek. Esan dakit. Bueno, esan dugu nara, ez. Ez que, nik ere badakit, Zuek badakizue? Zein. J.K. Romeria hil dela. Bai. Orduan ez da primizia bat. Bai, bagenekin. Bueno, Ander orain enteratu da, baina bueno. Sad news. Orain dauka beste talde bat, baina bai, gonbidatu ona. Bueno, Oier Isusi, gainera ezaguna dela. Ez, berez. Dago beste talde berri batean, Lupu Beltzak, nahi. Se murió el punk. Se ha muerto el punk. A ver, eske guk pentsatu ditugu orain, bidaian, eta ez dira oso interesgarriak. Ni daukadana da jogurina boroba. Hostia, ona, oso. Ona, ondo sartua. Ez que ez dakigu, guk ez dakigu... Ez que... Belgorri? Bueno, ja... ezin daitezke Ez esan da gauzak, posible baina esan izan. daitezke gauzak. Baina, gombiatu ona, bai. Eta nik, pues, ez dakit. Igual, Gari Hernando. Gari Hernando! Bai, bidekoko sukaldaria. Hori da, edo Peru. Claro. Pero ez dut ezagutzen. Hori da, en plan... Egitea, rollo... No, sukalde Battle Royale, o... Bai, pues sí. Lehiaketa o algo así. Lehiaketa. O kroketa lehiaketa. Eta jaietan, laudioko jaietan... Laudioko jaietan... Bueno. Bueno, laudioko jaietan, igual... Egon zen eramago, baino azkenean ez da posible izan. Baina, bueno, pues jaietaz gozatzera. Bai. A ver. 30 data ezberdinetan, ja, gure jaietan, ja, gozatu dezakegu eszenariotik. Bueno, oye, igual egun baten, igual... Berakatzegunean, igual, hay sorpresa, yo que sé. Oye, esan daiteken igual Hori da. Modu klandestinoan. Bai, guaponetariko bat dela, haber lortzen dugun egitea podcast bat, aire librean, jaieta. Izango zen espektakular. Eta hori egitekotan, gonbiatuak zaudete. Eskerrik asko. Udaren inguruan hitz egitera. Udaren inguruan. Sí. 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 Bueno, onaino... Sí. Onaino... Bai. Colega en los chats, tío. Bai, eso bai.
Es tu parte esto, tío. Joder, macho, tío. Ni esto en el guión, chaval. Ni es naiz, Es una broncano. Hilaria, esto, Ez, pues, Hilaria Susara. Susara Broncano, el broncano del Bueno. Aldi. Pues, Bai, hori da. Emango dizuegu, bai, gero podcastarekin jarraituko dugu. Nahi baldin baduzue minututxo bat komentatzeko nahi dituzuen gauza guztiak, edo eskerrak emanen inori, edo komentarioren bat. Zuen momentua familiari, Ander regerari, Familia gurtu, Instagramen jarraitu, eta bizumeren nahi baduzue, eta musu bat. Pakitapena, bueno, eskerrak eman behar diegu. Eta, bueno, gaur animatu gara ere, eta gure Fonbe maitia atera da pezeratik, eta gaur gurekin daukagu Fonbe jauna, Jon Fonbeida jauna. Yep, kaitxo. Atena naiz pezeratik pixkat, aldatzeko, bestela podcastatu da aldatzen. Ba hori, pues egon naiz pentsatzen, bueno, justo gaur, torri naiz asteburu luze bat eta gero etxera, eta etxera iritsi naizenean, pare bat gauza egin ditut, eta konturatu naiz, nik uste dut podcast honetan egin dezakegun gauza guaponetariko bat, pixkat aldatzen lehen kapitula, dela, mailaren gainen dauden bi diska hauek aldatzea. Nik uste dut izan daitezkela aldagarriak, eta horretarako pentsatu dut, nik baukat nire etxeko egongelan, dauzkat halako bi armairu ez dira asko zabaltzen, eta banekin horietako batean zegoela nire aitaren vinilo eta diska kolekzioa. Orduan, pentsatu dut, igual 10 minutu ematea horri, 30 minutu antolatzeari, eta igual lehenengo ikusi daitekena, da mailan jarri duguna gaur. Bai, ez dakit zoom arraro batekin lortuko dugun ikustea, baino hau da Ruperto Urquijoren viniloa. Ze abesti sartu daitezke hemen. Daukagu Los Arlotes, Luciano y Clara, Alborada, El Caserío Biderdi, klasiko batzuk. Bueno, klasikoena. vamos a Gardea. Vamos a Gardea, Coral Santa Lucía. Coral Santa Lucía ditu abestiz lokaz también. Bai. Zuek entzun duzuen ez Los Arlotes, eta entzun dituzue, badakizue identifikatzen zintzu diren bere abestiak, zintzu diren bere abestiak. Nik uste bai, Los Arlotes, nutiko klasiko, kaletik ikusten dira, osea. Bai, ikusten dira, bai. Eta entzuten dira. Eta jaietako goizetan, joaten dira kaka ematera, bai. Ez, hori, hau da aurkitu nuen lehengoa. Eta nik uste dut izan dela pixkat, mantentzeko xarma hori, no? Nik uste dut bere diska bat edo vinilo bat aurkitzea izan daitekela gauza guapo bat. Eta horren arira, aurkitu ditut daukatalako 15 bat edo 17 bat aukeratuta, eta pixkat gure lehengo podcasteari jarraitzen estilo hori, no? Sartu genuela bai euskal musika, eta sartu genuela gerora ere bai internazionala, eta oso txalotua izan diren abestiak, behintzat genero batzuetan non ez diren hainbeste entzuten, ez diren hainbeste komentatzen gure artean, web kuadarrietan. Bueno, pixka botatzeko gehien entzuten direnetara eta euskal musikara, utzi zut hemendik, ertzainak diska, viniloa, eta eskatuko izudana da, zabaltzea, ze irudia da oso guapoa. A ver, buen diseño. Zabaltzen bali maduzu, agertzen da Porra erori da. batekin. Eta irudia oso guapo da. Ez dakit saiatu gaitezken hurbiltzen argiarekin ez dakit asko ikusiko den, baina... La porra flat. Egin berriro beste plano bat de... Abril eta Ferral. Hombre. Klitxegiak iruditzen zaizkizue. Klitxegiak ez. Niri ez. Ez. Depende, nor zaren? Pertsona batzuk entzuten baute niretzat klitxegia da, eta beste batzuk entzuten baute ez. Baina, hasi en general, nik uste ez, ezkenean dira Euskal Herriko igual talderik mitikoena. Bai, nik uste dut ere bai, izate hori lehenengo euskal talde hori itzuli zena hilerritik kontzertu handi bat ematera asko indiela bere irudi aldaketa horretan. Lehen baziren klasiko batzuk, nik entzuten zenuen, zure gurasoek jarri baldin bat zizuten, edo gustu edo genero ezberdinak bilatzen aurkitu baldin baduzu ertzainak,
hori bazen bestera da, baina, karo, gero, kontzertu eta gero, da, pixka mainstreama bila hartu zen, baina, bueno, azkenan hori delako kontu ere bai. Bai, sí. Ni izan nintzen horien parte, nintzen mainstream horren parte. Hori me da igual. A ver, ez da, mainstreama, no sé, ondo egon zen kontzertu hori, no? Osea, izan den kristora. Bai, baina agertzen da nola arrautzat pinu batean da den Karra Alejalderena. Bai, hostia. Atzean dago jarrita. Mitik Karra Eta, no sé, iruditu zai gauza politu bat. Salda badago ere, Karra Alejaldek idatzi Ez dago zuen. diska honetan, baina... Bai. Dago disko homonimo, eta hori. Eta gerora, pues, pizkat gure beste... Bai, zuek komentatu zenuten beste generoa izan baldin bazen egpanka, nik uste dut ere bai, antzeko musika bat lortu halko baldin magenu, izango zela, bakarri zuedan diska hau. Talking Heads. David Byrne. Burning on the House, Making Flippy Floppy. Bueno, ezagunena igual, This Must Be the Place, Talking Heads. Bai. Speaking in Tongues. Bai, bos hori, ideia da, igual beti ez komentatzea, eta igual ez egitea olako sekzio txiki bat kapituluko, baina joatea aldatzen, eta bakoitzak ekartzea bere viniloak etxetik aurkitzen bale ditugu. Edo diskak, edo kaseteak. Kaseteak aurkitu ditut baita, orduan, aldatzeko, eta bisatzen joateko, diskak aldatuko dira, eta pixka garrantzia egingo dutela podcastean. Talking Heads zuek, entzuna daukazue? Bai, mitikoak dira. Bueno, Psycho Killer abesti oso ezaguna dena, This Must Be the Place, ere, gero besterik igual, entzun dut, baina orain ez dut gogoratzen haien izena. Zu? Larra? Entzun duzu? Pues, bai, ez asko, baina, bueno. Zutela, gehiago... Zaiko, baina, osea, badakit nortzuk diren Talking Heads, badakit, Mark Winter, querido Mark Winter, tío, egin zuelako The Coneheads taldea, egin zuen Psycho Killeren cover bat. Cover Nightcore, baina, osea, egpunka da Nightcore de rockeros. Egon zara, saiosoa isilik, Mark Winteren izena, bakarrik esateko. Bueno, a ver, egon saiosoa isilik, gidoia ez dagolako zure buruan gidoia. Ez da gidoia izan behar. Guk ez garukan gidoirik eta moldatu gara, Larra. Bueno, bai, moldatu zarete, baina, bueno. Larra, zupadokazu ideia... Oso mekanikoa zara, tio. Gu letretako fakultatean ikasi dugu, eta hori nabaritzen da. Gasteizen, gainera. Gasteizko kaleetan, bai, asko improvisatzen da. Gasteizko kaleetan, azkenean. Ez naiz mekanikoa. Broma, maite zaitugu eta Mark Winter maite dugu ere. Eta komentatzea, fiska gehigarri bezala, eta jateazioak zabaldu bali modu precedente bat, emateko alako, urrengo podcastetan agian sorpresanen bat edo egon daitekela, eta behintzat jendearekin hitzein dugula, eta badaudela gonbidatu txulo batzuk, igual ikutzen ditugunak. Orduan, hori, hau izan da nire kordezia, itzuliko naiz petzerara orain, eta utziko dut gidoia jarraitzen. Bai. Nire pedazo gidoia, mila esker, jome, eta urren arte, bai. Vale, bueno, musikarekin jarraituz, nik gaur egin dut sekzio bat, gaur zerbait prestatu dut, uste dut, ikusi dela elkarrizketan ez dudala ez prestatu, eta nik uste nire, spotan agertu zen Broncanoren ikizena jartzeak ondo datorki dala, soy un puto desastre ere, eta, nik aipatu nahiko nuke, igual nire talderik gustokoena, Los Planetas deitzen dena. Talderik gustokoena, total. Total, asko entzun ditut, soy moderno. Moderne. Granadako Los Planetas taldea. Igual urte honetan, edo, pasan urtean, gehiago ezagutu zena, segundo premio filma dela eta, haien una semana en el motor de autobús diskari buruzko filma dela zuten. Nola sortu zen diska, zein izan zen haien egoera edo haien jartada. Bai. Eta, bai. Bai, pizkat pertsona bereziak izan ziren. Eta, nik aipatu nahiko nuke, duela urte batzuk ezagutu nituela, igual, pala urte,
Eta, bueno, ezagutu nintuen, esan behar dut, Amaia Romeroren kanta baten bidez, berak bueno, egin zuen cover bat, Santo es que yo te pinte, abestia entzun nuen, eta uste dut gainera entzun nuela nire balkoitik edo, bueno, alboko etxean pertsona batek, bueno, ari zela abesti hori entzuten, eta, bueno, jarri nituen, eta flipatu nuen, osea, hostia, que guapo. Eta, pues hori, duela lau urte dara, bueno, Los Planetas entzuten, eta urte guztietan nire Spotify rapen daude, eta han agertzen dira. Eta, bueno, nik aipatu nahiko nuke, bueno, aipatu nahi nuen Los Planetas taldea, uste dut duela aste bat, edo duela bi aste, atera zutela haien Super 8 diskaren bueno, remix bat edo, beste artista batzuk haien abestiak versionatzen, pues adibidez Carolina Durante agertzen da, Carolina Durante. Melenas taldea, Triángulo de Amor Bizarro ere egin zuen bat, Calavento, eta, bueno, gero nik ekarri dudan abestia, gero jarriko dugula, no ditzen da, él mató a un policía motorizado, Argentinako taldea, baina oso onak dira eta oso ezagunak, osea, oso gomendagarriak, baina justo gaur, pues, erabaki dut jartzea Los Planetasen abesti bat. Hau justo, pues, ez da filmarena, gure laguna Larrak ikusi du filma goizean, bueno, zati bat, Bai, ordu ikusi bat, dut erdizka, azkenean, bueno, Foserrek itxegin zuen Los Planetasi buruz, esan du, bueno, gutxienez ikusiko dut filma, a ber, ze hostia diren, edo... Porque, a ber, ezagutzen dituen, baina oso gutxi eta entzun da ditut, pues, 3-4 abesti. bai. Hori, bueno, esan dut zu, él mató a un policía motorizado taldearena, eta, bueno, Se quiere venir, se quiere venir, abestia, bai, mitikoa, la mafia de Namoren no, da coverra, edo? Kale dena bakarrik, bai. Pues kale Bai, dena hori coverra, edo? Eta gero, Alegrías de Grana, oso ona. oso ona. Nik ere Alegrías de Grana asko gustatzen zait, Nik komentatuko nuke ere diska horretatik El Manantial la Bestia, dira 12 minutu, baina bueno, gaur ez dugu jarriko, baina bueno, oso ona, oso kanta ona dela uste dut. Eta bueno, filmean agertzen diren abestiak, pues gehienak dira, esan dudan bezala, un verano en el motor de autobús, pues hor agertzen da segundo premio abestia, Toxicosmos, eta orain pues ez naiz oroitzen, baina bueno, abesti horik, baina bueno, justo nik aipatu nahi nuen Super 8 Super 8 diska, nik ikusi dut ikusi dituen Los Planetas BBK Lifeen, ez nago oso harro horretaz, baina joan nintzen de invitado, mila eskeri bai, eta bueno, hor ikusi nituen eta jarriko du abestia. bai, igual bai, jarriko du abestia, bai. Ados, Los Planetas en abestia. Bueno, hau izan da gaurko basteritzia. Espero dugu ez izatea oso gogorra ikusteko. Gaur, igual... Ideia da, gutxinaka, pues, pizka bat, ez izatea hain gogorra, ikusteko, edo, izatea pizka bat light. Bai, ez hain astuna. Edo gutxienez,
jarri gaitezkezu de fondo mientras ves reels. Bai, jaten edo komuna dutxa bat hartzen edo, bueno. Baina, bueno, ja maitzeko, eskerrak berriro Pakita Pena etortzeagatik, lehenengo gonbidatuak izan dira, espero dugu azkenak ez izatea, eta, pues hori, mila esker, eta espero dugu saioa gustatzea, berriro ere kritika jasoko ditugu, eta, bueno, gauza honak, baina, bueno, beti dira onartuak, eta, mila esker, agur. Hori da, azkenean, Lo tiro. izango komentatuko nuen gauza bat, azkenean eraldatzen ari garela, eta ikasten ari garela. Orduan, finkatzen dugun arte programa bat non gu hauden gustora podcastarekin, eta jendeari gusten zaion, hori izango da puntu bat, non gustora egongo garen. Dira programa pilotoak. Pilotoa igoko dugu. Piloto 3, piloto 4. Piloto luze bat. Pilotes! Piloto luze bat, itatzi. Ya está.